Orduan, hori, komentatzen ari berriku, zena, berrikuntza automozioan eta gauztagun proiektu ezberdinan azalpenak emango ditugu. Zai honetan. Orduan, alde batetikan, e, ba, azalduko dugu teknikan e, automozio arloan dauzkagun lan hilo printzipalak zentzu diran, eta nobedadeak, eta gero beste zaio bat ikaste ikastetxeitzako proiektuak. Hau da, zailburu horretzako proiektuak. Eh, bi, bi bloke ezberdinak izango dira. Vale? Hori importantea ezberdintzea. Orduan, bakizue, izue, horretzako proiektuak urteroko proiektua direla, eta aurten ditugu hiru proiektu martxan. Eh, Piskan murikortasunakin eh, eta automozioakin lotuta. Vale? Orduan, helengo blokean, teknikako, teknikako lanildoak eta bigarren blokean, zuen ikastetxetan dituzuen proiektuak. Hiru proiektu dira, lehenko proiektua e, instal, instal charger proiektua, zailur hortzako e, usurbil eta... E, eagin eta Oria, e, zambiator. Hori eta zambiator, edo da kabo, e, beste proiektu bat baita zambiatorrek. No. E, bueno, bueno, instal charger proiektuan e, e, lidera us, usurbil da. Gero dakagu, Fibercars, yeah. Simu proiektua, horrakagu e, lider proiektua e, Sandiator, Somorrostrorekin batera eta gero kagu, Smart Virtual Mobility, eh, hau ere ikastetxeko proiektua. Salburutzako proiektua o, o proiektos de de consejería. eta proiektu honetan Meka eta Don Bosco daude. Orduan hasiko gara orain lelengo saioaren lelengo atalarekin teknikako eh berrikuntzako lanildoak azaltzen, asaltzen eta lelengo partean e, Jaime Zurgak emango dizkigu azalpenak e, aurtengo urtean euskeleken euskelek 7 edizioan gaude eta zeintzu zeintzu diren eh e, Eh e, zein aldaketa e, jarri ditugu mar martxan. E, bezala aldaketa guzti hauek ikastetxeekin urtero egiten ditugun bileretan eh bueno, proposamenak egoten dira hobetzeko proiektua eta denon artean eh proposamenak egiten dira eta bueno, ba, orain jaimek azalduko ditu eh, aldaketa hauek. Vale. Kompartir. Lakabonen, bada. Vale. Vale, bueno, listo, bada. Koyetatzen egin dugu. Bale, jaime. O pasar, no, no. Pues, sí para ah, poner, vale el botón para antes vale eh, Euron eh, nada yo simplemente comentaros un poquito las novedades en esta edición de Euskelec, vale eh, primero antes que nada un poco eh, hemos hecho unos cambios de fechas teniendo un poco en cuenta las indicaciones que nos habíais comentado Vale, pues hemos adelantado todo un poco más para que eh, la fase final del coche llegue ya casi terminada a finales de febrero. Y bueno, pues queden esos dos meses ahí para un poco la finalización y la elaboración de, de los diferentes desafíos. Y ya en mayo, en lugar de en junio, pues tener la fase 2 con un poco las diferentes competiciones. Vale. También hemos variado un poco el tipo de desafíos para acompañaros más en la elaboración de, del coche. Hemos cambiado un poco a lo que va a ser la, la fabricación que vais a ir realizando en el coche, y a la vez eh, lo que hemos querido es impulsar un poquito pues con ciertos elementos, las ayudas. Que, que pueden daros como la conexión online de la explicación de los desafíos para que entendáis mejor cómo, cómo van, las sesiones grabadas para que podáis visualizarlas en el momento que queráis, y un poco las presentaciones de apoyo de los elementos que hemos considerado más importantes a la hora de ejecutar ese, ese desafío, ¿no? Y así poder tener unos desafíos de de un nivel un poco mayor y ayudaros un poco con, ese, con esos desafíos que, que os plantea. También hemos cambiado un poco el tema de la puntuación, hemos variado los valores de, de puntuación con respecto al año anterior y hemos incorporado una puntuación extra de 30 puntos para los vehículos que vayan a verificaciones en, en el AIC ya que estos años nos hemos encontrado que montamos todo en el AIC y luego pues la participación que llegan los coches es muy muy escasa, ¿no? Entonces, bueno, para animaros un poco en que se pueda hacer todo esto un poco antes, pues bueno, hay una puntuación extra ahí para la gente que, que vaya a las verificaciones en AIC. En cuanto a temas de dimensiones, eh, hay poca variación, un poco en el ancho de vías, que, que en el ancho de vías, tanto el delantero como el trasero, en lugar de ser de 500 milímetros, lo hemos subido a 780, y luego esa distancia en la parte trasera, que está ahí marcada, que hemos puesto. Eh, a la altura del casco del piloto y no como antes que estaba la parte superior sin que fuera el rollback, vale, esa modificación también, también la hemos hecho. Antes era hasta la parte superior más alta que eran 1.200 milímetros y ahora lo que cogemos como referencia es el casco del, del piloto. Vale, eh, aquí está también en el reglamento un poco la parte de arriba del roll bar hasta el primer refuerzo posterior. Eh, hemos variado ahí un poco la distancia y luego os hemos puesto ahí un dibujo con dos refuerzos, tanto en la parte posterior y en la parte delantera, pues aconsejando un poco que si podéis hacer en el diseño un poco que tenga ese refuerzo en la parte delantera para, para que sea todo un poco más robusto. En principio, el refuerzo delantero es eh, aconsejable, no es obligatorio y bueno, dejamos un poco a vuestra elección a la hora de hacer el diseño como queréis plantearlo. Eh, hemos entrado un poco con el tema de ergonomía. En, en este último desafío también hemos comentado un poquito. Eh, un poco de posicionamiento de, del piloto que tenéis que tener en cuenta y un poco eh, son medidas aconsejables, ya hablaremos de ello mañana en, en Yurreta y también os hemos comentado ahí un poco el tema de visibilidad, ¿no? de qué puntos son referentes para una mejor visibilidad a la hora de hacer un diseño de, de la posición del, del piloto. Bueno, también este año hemos incorporado que no está no se podrán utilizar ningún tipo de chasis comercial, sino que la fabricación del chasis tiene que ser propia. ¿Eh? Había algunos equipos que estaban adaptando chasis comerciales pues de CAR de ciertos vehículos. Entonces, lo que queremos es que la fabricación sea vuestra y trabajéis sobre, una, sobre un diseño vuestro y sobre una fabricación propia. Eh, es, hemos visto que también eh, cada vez más estáis utilizando uniones en composite, bien entre ellas, bien con elementos metálicos. Entonces, bueno, lo que queremos es que esas uniones de composite que se realicen, ¿vale? Siempre que vayan atornilladas o con algún tipo de sujeción, pues tengan una base metálica en la parte inferior para que haga más apoyo, no rompa fibras y sea más seguro. Entonces, también lo que os pedimos es que todas esas uniones de composite que realicéis, bueno, pues tengan una, una base metálica en, en alguna de las fibras para que haga un poco de, de soporte. Eh, tema del habitáculo, un poco lo mismo que comentábamos antes, eh, hemos planteado ahí un muñeco base. Eh. Que con unas medidas que es un poco eh, casi el 90% de la población entonces eh, con esas medidas yo lo que os aconsejaría es que hicierais un prototipo de esa para poder hacerlo y así para que podáis ubicarlo en vuestra en la ubicación de, del asiento y podáis visualizar un poco, qué posiciones se cumplen, cómo está y demás. ¿eh? Todo esto mañana lo desarrollaremos en, en Yurreta, hablará Samuel de todo esto y sobre todo las dudas que os pueda plantear, pues que podamos trabajar con ellas y, y comentarlas. Eh, otro tema importante que vimos que el año pasado estaba un poco así, dependiendo de los equipos, era... El protector de cadena, entonces ya hemos incorporado que tiene que ser un protector que cubra, cubra totalmente el espacio de la cadena, ¿vale? Y eh, dependiendo de qué material lo hagáis, pues con diferentes medidas de espesor, ¿eh? pero tiene que cubrir totalmente la cadena. También hemos puesto, y esto lo veremos sobre todo en el siguiente desafío que tenéis, que ya hemos, estamos elaborando la documentación, el tema de los frenos. Eh, había muchos equipos que estaban utilizando frenos de bici, tanto de, sobre todo, había algunos que eran con cable y otros temas hidráulicos. Entonces, bueno pues un poco por temas de seguridad nos hemos decantado en cuanto a que ese tipo de frenos pues sean frenos o bien de moto o de scooter, de car, de competición, pero que sean algo que esté pensado para ello. Ya os eh, explicaremos en el siguiente desafío con las presentaciones que os hemos enviado que trabajamos un poco sobre... ¿Por qué es necesario esto? Porque los frenos de bici no están pensados, ni los discos, ni las pinzas, para las presiones de trabajo que estáis realizando con las bombas que estáis utilizando. Entonces, por eso viene todo esto. Entonces, lo explicaremos, os daremos las herramientas para que podáis hacer los cálculos y veáis qué es lo que tenéis y por qué es un poco todo este cambio que estamos intentando introducir. Eh, bueno, tema de equipamiento, un poco la misma línea del año pasado, sería un equipamiento básico de cualquier competición de motor. Eh, introducimos un poco el tema de que se hace obligatorio pues pasamontaña, cascos, collarín, eh, botas, mono, y dejamos un poco a vuestra elección el tema de la ropa interior inífuga, ¿vale? Siempre todo lo que vayáis a llevar, que sea con normativa FIA, me da igual si está caducada o no, pero que haya cumplido en algún momento normativa FIA. Y tema de puntos de anclaje, que bueno, estaban en años anteriores como puntos obligatorios, ahora lo hacemos aconsejable porque hemos visto que realmente eh, no tiene mucho sentido con los pesos que tienen los vehículos. Eh, hay pocos que se estén remolcando, básicamente se cogen, se levantan, se mueven. Entonces, bueno, lo hacemos aconsejable. El que lo quiera hacer, eh, si ponéis un enganche rígido que esté por detrás de la carrocería, ¿vale? Y si es un enganche flexible, bueno, pues en cualquiera de las posiciones, ¿vale? Pero los enganches rígidos, sobre todo, que el año pasado sí si vimos que había unos cuantos que sobresalían de la carrocería que no sobresalgan de la carrocería porque consideramos que pueden ser peligrosos para el resto de, de participantes. ¿Eh? Y bueno, pues nada, esto es un poco las novedades que hemos incorporado este año en Euskelec. Y bueno, trataremos de todo esto mañana ¿eh? en, en Yurreta y sobre todo todas las dudas que os pueda generar o que hayáis podido tener a la hora de ver el reglamento de este año pues intentar aclararos, ayudaros y sobre todo que, que vayamos un poco de la mano en toda esta elaboración de, de este proyecto de Euskelec. Vale, por mi parte yo he acabado, o sea que muchísimas gracias a todos y espero veros mañana a la mayoría en Yurreta y así poder compartir ese día de un poco también de motivación a, a los nuevos equipos que se incorporen a Euskelec. Vale, es que recasco gero arte. Agur. Bueno, son no. Recasco, Jaime. A ver, dejamos de compartir esta presentación. Eh, y pasamos a, a la siguiente. Bueno, urrengo, urrengo, hasta pena. Bueno, es que le que quien dugu carrete en el web, es que le que Eh, da lotuta pixka bat, beste eh, ba, beste ikastetxe batzuk ere parte hartzera, av avanzada, bai? Orla, da euskadeken animatzeko, dago kolaboratzera parte hartzen zaudeten okin, bai? E, bueno, deitu dugu, premio especial, pieza fabrikazioa avanzada, bai? Orduan, sari berezi bat egon goda euskaldeken, bai? Ba, bueno, diseño eh, proposamen e, eh, sari bat, bai? Hau, realmente, otik kanpo eh, doa, ez daka puntuazio egiten zeloturik, baina, bueno, pizka bat partekatuko dute aurkez, aurkezpen txiki batean egin eh, dugun difusioa. Okay, eta... Uh, okay, ikusten da, ikusten da, Bueno, orduan, eh, bueno, simplemente, onen, onen elburua, da bat ere, eh, ezagutze da eman euskelek, kasunetan, e, eh, bueno, ez dut aurkezpen guztia pasatuko, baina bueno, bat ez ere, e, eh, azaldu dugu, aurkezpen honetan, eh, zein, e, eh, dira proiektu, edo, edo, zari honen helburuak eta difusioa egin dugu, eh, fabrikazio mekanikako ikastetxeetan eta diseinua e, garatzen duten ikastetxeetan. Vale? Orduan, hemen sortu nahi deguna da, pizka bat kolaborazioak e, ikastetxe ezberdinen artian. Dai? Orduan, ba, e, konstiente gara, ikastetxe asko, e, bueno, e, parte hartzen da izaten ikastetxeak, ba, badak da, ekosistema hau ja esuen ikastetxean, ba, hainbat ikastetxe, ba, jurreta, benizabala, e, Hau da, automozioko espezialitatea daukazuenok, eta gero aldi berean fa, fabrikazio mekanikoa edo diseinua lantzen da ikastetxean, eta ekipoak e, ekipoak horrela funtzionatzen dute. Ja, Zat, ikastetxe berdinean daude familie ezberdinak. Bai? Baina beste kasu askotan, ikastetxeak asko elkarren ondoan e, zaudete, eta ez dezue kolaborazio hauek egiten. Orduan, hori laguntzeko, ba, bueno, e, bide bajarri dugu martxan, eta eta lagundu, lagunduko do lagunduko dizuego interesatu zuen guztioi eh bai e, parte hartzen zaudeten hori eta baita ere parte hartzen ez daudenei baina interesadutenak ba pizka bat e, kolaborazio hauek sortzen bai eta bueno ja hori martxan jarri dugu momentuz difusioa egin dugu e, diseinu eta fabrikazioko ikastetxeetan eta helburua da ba bai horre e, parte hartze hori e, eta kolaborazioak e, gehiago egotea bai eta gero bueno e, Beste proposamen batzuk daude bat, baita ere, ba bueno, ikastetxe hauek, fabrikazio mekanikako ikastetxe hauek ere, e, beraiekin asmoa da daukagun informazioa partekatzea, ba digital kidituun arxiboak ekotxea e, katian edo solidetzen dazkagun artxiboak e, beraiekin partekatu baita ere. Hori da pizka bate talildoa. Aurten antolakuntzeko kotxe referentzia e, e, egiten lanean gaude bai? Como kotxe zero, referentzia izango litzatekena, eta eta aprobetsatu nahi dugu lan hori, lan hori partekatzeko, bora orain e, komentatu duen ikastetxe guzti hauekin. Hau da, e, azkenean ikastetxe bat ikusten maritu piezak eta e, hauen e, neurriak eta karatistika, bueno, da, ba, erronka bezala e, proposatzea diseinu hobetze bat eta eta historiko bat sortzea. E, referentziazko kotxe horren gainean, bai? Bueno, ikusiko gaber noraino garen gai, baina, bueno, pentsat informatzeko. Orduan, lehen jaime komentatu duen bezala, diar urretan saioa dakagu, ba, no? euskalek ireki modoko saio bat, eta hor, ba, bueno, kongo gara egiten zuekin, e, bueno, daudenak eta aplikazio mekanikakoak interesa dutenak, ba, bueno, ba, bideo honetan laguntzeko. Eta hori, ba, beste noeda etako bat izan denez, ba, komentatu nahi gendu baita ere. Vale. Bueno, urrengo, urrengo puntua dakagu orain, e, tenikan, e, ko automozio lan barruan, beste proiektu bat, baina, utea gara matzagunak dutxatu nahi, eta ikastetxe hilagundaz, bueno, kasu honetan sortu, sorta hori, e, pastru taldea, otomozioko ikastetxe ezberdinen artea, pixka bat e, leire urretxok e, lideratzen du lanildo hau, eta bueno, honen helburua da, ba, gutxien ikastetxeetan, ba, e, gutxiengo batzuk e, martxan dituzuela ziurtatzea. Batez ere irakaslego eta itzasloen dokumentaziorako akzesua maila no, hori ba, eta aldi gero, eh, bueno, ba, bai eta irakaslegoak ohitzea plataforma hauetan lan e, da egiten, bale? Bakizuela hemen zaudetenok ikusten duten gehienok, bueno, informazio pila bat doain dakagu, hain bat markaena eta gutxienez horiek ba, ba horiek e, martxan jartzea ikastetxetan. Orduan, ez dakit leire, gandik, e, bale, beste baten da horre, laste da, bale, guztetu momentuz ez da gola, orduan, itzen diot, e, kasu honetan, bueno, inakita, urrengo puntua, eta gero leire, leire zartuko da. Pun, puntu, bueno, puntu hau, esmo, no, bat egiten dut, jarraitzen dugu, eternikako lanildoetan, eta hor lan txena ba, UBR garapen batzuk, eta baita ere AR, e, AR garapenak. E? Hor, eh? bak, izune, realia aumentada, do, realia virtualeko garapenak egiten gaudela, batez ere, bueno, kasu batzuk, e, konkretuki euskeleken lotuta, eta nahi deguna da, Bueno, hor plataforma hauek eh, garatu, gero eskura gare jartzeko ikastetxe guztietan, bai? Eta momentuse egina dagoena, ba o, eta egina egin dagoena eta, eta eta egiten ari garena, ba komentatuko dute Iñaki Iñaki Aiartza eta eta Xabitu artek, vale? Itzen bate dizuet eta pazekatu nahi duzu zuen aukespena, leengo eta eta komentatu zertan nahi sziaten. Bai, hon. Ikusten Ay, da? Bai, oso bai. Bale, ia, ino, vale, ba, bueno, e, esan duen bezala, proiektu hau da, ba, teknikako proiektu barruko atal bat, bai? Eta izango zan ba, e, ...eta baita materia la sorteaba, realidad área erra gotuan, eta realidad en virtual. Un poco sería generar contenido en realidad virtual y realidad aumentada. Eh, no sé si todos diferenciáis un poco la realidad virtual y realidad aumentada, supongo que algunos sí, pero bueno, yo os voy a hacer un poco una explicación ...pues para que lo sepáis, para que sepáis vosotros cómo. Como, cuál es la diferencia, ¿vale? Eh, la empresa con la que estamos colaborando, como veis, ahí es Innovae. ¿sí? Y la primera sería la realidad aumentada de la realidad de area gotua. ¿vale? Es un poco, eh, bueno, tú te pones las gafas, estas que aparecen en la imagen, y estas gafas lo que, o sea, en, en este caso siempre vamos a necesitar un, al hacer la práctica, vamos a necesitar el coche real, vamos a decir. ¿sí? Eh, luego veremos la diferencia con realidad virtual que en, el, en, el, en la realidad virtual ya no necesitaríamos el, el vehículo o el, los utillajes pero en este sí, esto lo que nos va a ayudar más que nada es a tener las manos libres y poder trabajar en el vehículo pues sin tener que, que usar un manual o un ordenador el cual vamos a tener que pasar las páginas estas gafas en la misma pantalla vemos el vehículo donde estamos trabajando y a, a, a la vez vemos el manual o vemos las instrucciones también se puede interactuar sobre las gafas no eh, en estas gafas eh, por ejemplo podemos ir metiendo datos tecleando te sale un, un teclado virtual en la pantalla que tú lo ves y vas tecleando con tu mano y vas metiendo datos. Por ejemplo, si hago una comprobación de... Si hago un, una desconexión de un vehículo y quiero meter el dato de, al, al, al medir las ausencias de tensión, meter un dato, pues por ejemplo, si meto que entre dos polos hay 5 voltios, pues igual no me dejas pasar a la, de, a la siguiente diapositiva porque él dice que 5 voltios es más, entonces tengo algo mal hecho en la desconexión. Sin embargo, si meto 0,1 voltios o menos de un voltio, me dejaría pasar al siguiente Quiero decir que puedes interactuar y todo eso se queda grabado. ¿sí? Pero bueno, eso sería la, el, el, el objetivo que tiene este tipo de gafa, que es, el, como he dicho, de realidad aumentada. Aquí tenéis en la imagen un poco pues uno, lo que sería lo que vería el operario, que sería, eh, como veis ahí, ahí al fondo, bueno, esto es una máquina de mecanizado. y en, a la izquierda veis que hai como un desplegable. Entonces, en ese desplegable podemos meter vídeos, podemos meter eh, imágenes, instrucciones y luego está la parte de interactuar nosotros. Es decir, una vez cogido medidas o edos en neurri hartzen dituguna, al ditugu datuak sartu, eta berak eh, esango digu ondo edo gaizki dagoen hartu, hartu degun eh, parametro hori. Bai? Eh, En sí, Innovae, el programa que, con el que usamos esto se llama Innovae, sería la empresa, y SAM, el producto de realidad aumentada. Nos da la posibilidad para trabajar con una gafa o sin gafa. Es decir, yo puedo tener la gafa y con esa gafa hacer, como he dicho, eh, tener las manos libres y usando esa gafa poder hacer una práctica o una reparación en un vehículo. O también podría, sin utilizar esa gafa, usar un ordenador o yo muchas veces, por ejemplo, un móvil. Entonces, esta, esta imagen que veis en pantalla sería lo que a mí me aparecería en el móvil o en el ordenador. ¿sí? En todos los procesos que hemos hecho, hay un proceso común que hemos pensado que es eh, que está bien que, por ejemplo, pues, aquí en esta que veis, es identificar, por ejemplo, antes de empezar a hacer la desconexión en el vehículo saber qué tipo de vehículo es, si es microhíbrido, si es eh, un vehículo eh, híbrido, si es eh, eléctrico, si es eh, híbrido enchufable, ¿vale? Y entonces, en este caso, nuestro alumno, pues elegiría aquí qué tipo de vehículo es. También hay una, unas cuantas diapositivas sobre seguridad, en cuanto a comprobar eh, si tienes las gafas, si los guantes están bien, y todo eso, todos esos pasos previos que son comunes para cualquier vehículo. Y luego, por ejemplo, este que vemos es el del ZOE. ¿sí? Una vez hecha la desconexión, de quitar el tirador y bueno, todo eso, pues identificar un poco, según manual de Renault, lo que hay que hacer, que sería identificar primero esos, do esos dos fusibles y los, y los bornes. Y luego, pues de una forma muy, senc muy sencilla, quiero decir sencilla en cuanto a que es muy fácil de saber lo que tiene que hacer el alumno o el operario, pues pinchar en estos dos... Eh, bornes que vemos aquí, introducir aquí el valor, si fuera 0,1 voltios, que más o menos es lo que suele dar cuando está desconectado eh, estaría bien, te dejaría pasar a la siguiente diapositiva ¿sí? y si se si fuera más de un voltio pues ya no te, de, te dejaría y te mandaría otra vez, a... entonces esto es programa, es un programa, es un, edita un, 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 un como he dicho, un producto que tiene Innovae, que se llama SAM y lo editamos nosotros eh, y hacemos eh, programas de desconexión de vehículos de momento nosotros hemos hecho el, el Toyota Prius, el Renault Zoe y el vehículo de Euskelec, pero bueno, esto es aplicable a, a cualquier ámbito de, de FP o de la industria, ¿sí? como he dicho, esto sería la realidad aumentada y ahora sí. Iñaki os explicará un poco la realidad virtual ah, bueno virtuala, asabik ba, zen duen bezala, ba, alegautuan betarroko egin otentzea kotxean lan egiten, eta ikusten duzu lan beharreko pieza, elementua, gehi betarroetan proietatzen dituzten e, pauso pausoak gia, irudia, bideoak, ja, zeukidatzen dituna. Eta virtualean, ba, virtualean, ja betarroko batzu jazte dituzu, eta ja mundu virtual batean, espazio virtual batean sumergitzen zera, bezure betarko egin eta bi, joistik, bi joistik egin ditukitak, vale? Etxe ez berna, ode, okuluza, piko 4, bueno, gu piko 4 kin aigera lanean inoakin, erabeiz programakin, vale? Laren bat euroko kostua dute, laren da berroita marrote euroko egin beza. Eta, bueno, betaurreko hilek jantzitakoan eta bi manduak hartutakoan, ja, edo zein gelatan, edo zure lan ere mua markatzen duzu, eta ja kargatzen dituzu kargatu beharreko programak eta ja lan virtual egiten duzu Eta hemen gaizkak ikusi zuen bakante bat ba, euskeleko kotxaren portrainarekin iaz arazo asko izan zirela eta inoari eskatu zion ba, portraina virtualizatzeko konexio prozedura bat eh, lantzeko ikasleekin. Ea horrela, ba, ikasleko goto barneratzen zuten prozedura, prozedura guzti hori. Esan da ez dara edabiz programa erabiltzen dugu, e, inoa gelandutakoa, eta behar, behar duguna aipatutak betaurrekoak, eta ordenagailu potentea bat da. Vale? Tarjeta grafikoa hogeita marri horita mar niz nahiz informatikoa ez den honetan, baina bueno, informatikoa esan txiguten programatzaileak esan txiguten e, bat ez zituen ordenagailu bat komendatzen zutela, txartel garrifuko hau itamar, itamar zuena, eta marri eta marzu dena, eta mila euro inguruti da biltza, ordenagailu hori, bale? Ba, esan zieten egiteko epatutako euskerekeen portainaren portrein, portrein, virtualizazioa, ze epatu amezala izian kontrola pila bat erretzen ikastetxe ezberdinetan, eta, bueno, piskatori prozedura hori egotosak Beraz, egin deguna izan da, hemen egide bat, ikasekin pixkat randu egu, pare bat alde mekan instalatu ditugu ordenagailuan epatutako erabiz programa, betaurrekoak, eta ja, kargatzen duzu betaurreko tatikan zuzenean nahi duzun lan praktika, bale? Euskalekeko konezioa, motor termiko baten montaia ere badago, diferentziar baten montajea ere badago, egiteko, zeuk hautatzen duzu salatxo bat, eta kargatzen duzu enbar duzun praktika. Gero baita ere daukagu tableta o ditzen diegun lan erraminta bat, virtualki proietatzen dena, non bertan ba, esken manetrikoa, prozedurak, ikusi alditzateten ikasleek, lan ahiten nahi den, aldi berean. Eta, ba, adibidez, ba, ikasrekin nik esperientzia, para taltekin probatu dut zan da bezala, atorduz, eta ikusi dut, ba, guaino jaio, jaioa jaio dara, vale? erra sartze dute en virtualaren hildo hori, eta ondo lantzen dute. En, Proletatuko izue bideo bat, nola ingenuen amantxe emekako batean, eta zer egiten duten. Hemen eh? ikusi izakegu ikaslea nola dagoen esku, mandoakin eskuak, eskuak lantzen ditu. Eta beha dago, beha kau ikusten du, ikusten dena. Ez bateria, xunta... Eta joaten da konetatu beharreko kablean normalki kiparpeatzen hasten zaizkio, nahiko ba, erresa da, egiteko pratika. Nik aurrez esplikatu nion pixka bat eskema elektrikoa, hibila jo egiten komponenteak, eta gero behaiek porreitatutako esango nuke giarekin, bale, tabletean porreitatzen zuten konexio giarekin ondo moda ziren irteera eta kontroladora gehituko dituzu. Hala, no, eh? Gehiena kostatu zaiguna, ordena joan programa izan da. Bestera gero jasarzeatzea da eta izan da zera ikasera ondo hartu dute hildua. Piskat, inoari probatuta gero, Hobekuntza batzu proposatu izkiau, ba, beste bi du pratikatxo, ba, el, pobertorainaren elementuen identifikazioak egitea, e, eta gero bat deskonexio prozedura bat, eta orain momentuan nino ba hortan nahi da, urrengo asteako espero dut izatea, eta ja urtaren jaldera ba, ikastetxe ezberdin nahi, ba, zanda bezala, ba, be, betorreko virtualak erosi, eta ordenagailu potente hori erosita gero, hori instalatu eta ja ikastetxe probatzen hastea da helburua, vale? Eta bueno, beste bideo bat ere lauka, baina antzekoa da, ez da jarraituko. Sí. Eta bueno, ego zer launtza o eozein... Gomendio nahi balu mazute guatik, gure esperientziaren gatik, ikasi duen mundu ba, mentxe dituzte gure... O, inkluso ikastetxeren batek nahi badu, gu jutia bizkatea saltzera o, betaurreko eta praktika batzuk egitia, ba, ordakazute korreuak, idatzi eta hurbilduko ba, gara, erakusteko. Eta hoxe, beste gabe. Zondo, ikote, gabe, gabe, esker, eskerri bai. eta... Tainaki. Eh, bai, bueno, pizkate demarkatzearen bi gai hauek hori, ba, eh, aurten nobea de besela ja e, eh, inovaekin egin dugu eta e, eh, bueno, automozioko euskelekeko ikastetxe guztiek eta eta ikaste, eta ez daudenak ere, e, eh, bueno, bentsat automoziokoak eskuragarri izango ez zute euskelekeko prozeso de puesta al marcha bueno, konexionado, puesta en marcha eta deskonexionado, praktika hori egin alizatea virtualki, vale? Orduan, ja, licentziak eta negoziatu ditugu eta eh, alde bir virtuala, entzat, eh, nengo da. Realidad aumentadako gara pena, ba, bueno, eh, garatzen ari gara gauzak eta zaiago ikusten dugu desplegia, zena, izatekan, e, eh, eh, antiekoak, realidad aumentadakoak, Ololens eh, markakoa, ba, nahiko garestia dira horrendik, baina Galeria virtualeko ekipoa eginaiko azensiblea direnez, gure asmoa da ba euskeleken daudenak edo automozioko ikastetxe guztiak gutxienez ba e, bat batigu ikastetxe asko holako ekipamentua e, jartzen aizatela aulak eta aina gauza martxan, baya, baina ezbaitetail, baina gutxiengo bat martxan jarri alda, beraz ba gure asmoa da hori ere e, e, martxan e, jartzea, bai? Ora jarraitzen dugu teknikakako arloan e, urrengo puntuarekin, e, leire urretxok e, dugu lehen esan dudan bezala, e, bueno, apastru e, e, zertan nahi eta, eta dinamizatzen nahi gehan taldea, ba nola kudeatzen nagian gehan. hor da, oh, ezagutza interesante ba, dakagula ikastetxean artean, ikastetxe batzuk e, ba, lortu dute gauza oso interesanteak, markak e, ja lizentziak eta martxan aukitzean nivel, ba, Volkswagen, BMW, Mercedes, e, Seat, eta bai ni eh, pastru, osea, ate, informazio tekniko guztia sartu alizatea doainik, e, nivel 2 diagnosi egin alizatea doainik, guzti hori doainik dakagu aukera martxan jartzeko ikastetxe guztiak, eh? E, eta orduan ba ikastetxe datik, orduan ba hor dago lantalde bat sortuta eta hori hori ezagutza hori partekatzekoa da helburua eta bizkat dinamizazio hori leirek egin. E, Aurkeztu behar dezu, Bai, Zerbai? bai, bai, kaixo, bueno, egunon, aurre, aurkesten abil, uste gai izango da ba, gaizka komentatu da modua, ma, bueno, pasturekin ja urte batzuk dara matzago lanean, eta urtengo erronka edo urtengo helburua, ba, da benetan, e, lanean ari garen e, ikaste etxeekin olako sare bat sortzea, eta laguntza edo bueno, ba, ba, behar dugune e, sostengua eman alizatea geure artean. E, horretan, neunabil koordinatzaile bezala eta mm, azaro bukaera nukerespanago e, azkerengo biera inginun eta bueno, e, proposamen luzatu e, nuen hainbat e, bueno, ba, modu aktibo baten ontsu momentuan parte hartzen ari garen e, ikastetxetara. Hemen ikusten duzue, e, bueno, azkenean, ez zelbadan, eta hemen, e, momentu honetan nortzun garen azaltzen nau, asaltzen eta gero e, ikastetxe bakoitzei, bueno, ba, proposamena zan, dien e, gure benetako, edo, bueno, gure asmoak e, ikasturte honetan zehar e, pastruren arloan zen lorpen e, nahi ditugu. Gaizka komentatu da moduan, e, bueno, badauzko ba aukera ikastetxe, ea, garelako e, marka aleman guztietara e, eh, akzeso, doako akzesua edo sarbidia eta informazio hori eskuratzeko eh, aukera daukogu, Orduan, bueno, ba, guk proposatzen duguna da, ba, ba, horrek marka izatia lehen ezten dituguna. Gero egia da, ba, ikastetxe bako dituen kotxen arabera, edo, bueno, ba, beste, beraien helburuen eh, arabera, beste marka batzuk ere, badarela. Orduan, e, eh, gure asmoa, e, eh, ba, talde honetatik, eh, dokumentu hau bizirik mandentzea, eta e, ba, ba, benetan sare hori martxan jartzea. E, orduan urrengoko pausuak e, bueno, alde batetik e, ba, joe, hemen e, baldin badago ontxe gaur hemen e, ikastetxeren bat edo beste uneren baten hemen zerrenda honetan ez dagoena eta interes eukia aldauena ba, kontaktuan gurekin harremanetan e, jartzeko eta e, bueno, ba, guk gehituko dugu ere. Eta urrengoko pausuak izango litzakea ja, ya... ba, eta aurrera eh hemen agertzen garen ikastetxeekin neu eh e, ja, identifikatu baduko e, ikastxeak goiztiko ardura dut bat, ze hori ere ba pauso garrantzitsua da. E, egitea da gure asmoa. E, batumatzu jarri zarete ja harremanetan irekin arasorema bat edo eta da ba, ba, momentuz iguale batumatzu erantzun ba, jarriko naiz horretan ere eta banamanako laguntza hori eta gero araso komunak e, dauzkogunak hemen badauko, e, bueno, ba, jartzeko asmoa eta ba, araso aman komunak edo ba, ba, suertatzez eizkigun salantza guztio suertatak eizkiguken salantzak hor e, eh, gehitzeko. Bale, orduan e, eh, da asmoa, eh? aurten ja e, eh, ba, eh, pastroren inguruan e, eh, ba, edo edo, edo ez dakite olako saio gehiago eman barik ja, lanean jartzea, ikastetxeak lanean jartzea, eta ba, ba, ibilbide horretan asaltzen zaizkigun arazuekin ba, ba, lagungarri izatia bai geuraldetik, baina baita ba, partartzen dugun guztion artetikan. Eta hori zen hori zen, zake nik uste otolan modu laburbildu batean gure proposamena. Oso ondo, Leire. E, eskerrik asko. Uh -huh. Bueno, Bari, e, bueno, eh, Leirek. Lantalde bat martxan, ezagutza pila badago ja, porque uste batzu daramatza dara batzugu gai hau lantzen. Eta batezera animatu, lantalde honetan ezagutzen ikastetxeok, sartzen hemen sartzen zatik, bueno, honek ematen digun e, e, maia e, eta dokumentazio kalitate maia, ba, itzela da, eh? e, e kotxe, azken kotxe, gaur egun modernoen da, gaztertu itzakegu, ba, e, beraietan, marketan, ofizialetan alta emanez, eta ematen digun mila aukera erronka planteatzeko ikasbeekin, eta kalitatezko do, dokumentazioakin, azken kalitatezko dokumentazioakin lan egiteko, mila gauza, e, egin ditzakegu. Beraz, ba, ba, aprobetxatu hau eta hemen dagoen ezaguta, ba, merezi du, da, que gaur egun dakagun e, komunikazioko gaitasunakin, e, e, partekatzeko e, dokumentazioa partekatzeko gaitasunakin, ba, ba, aukera da eta da, ba, animatu. Bueno, jarraitzen, E, Eta bueno, hor eh, bukatzeko auto, eh, teknikako lanildoekin, aurten jarri dugu beste iniziatiba berri bat martxan, eh, eh, aizekin, badak izude parte eh, kolaboratzen dugu lain bat gauzatan, utxinaka gero gauza gehiagotan hasi gara, AIZ aize duzu, Automotive Intelligence Center da, e, eh, bueno, azikae barruan dagoen, automosiko klasterraren barruan dagoen e, eh, formatzuntzako fundazioa, AIZ hauek sortu dute aurten baita ere e, B Dala, bai. Korkasun ar, arloan gaudenez, e, hemen estrategikoa ja ikusten da, ba, etorkizunera begira. E, e, iriburuetan, gero eta gero eta mikro ibilgaiu gehiago izango ditugu, de ultimo, e, e, de ultima milla ere itzen dana, e, e, ja, iriburuetan ere gune guneak zona 0 deitzen direna gero ta gehiago izango ditugu eta orduan hor dago baia prebizio bat mota hontako ibilgailuak gero ta eh, kopuru handiagoa egongo eh, dela orduan ba ikastetxe batzuk ere ja lanean izanete, praktikak eta erronkak egiten dituzue patinetekin bizikletekin euskelek ere kit bat da oso mikrobehikulo bat baten eh, kit bat da jene mo eh, motor txiki baten 125 eh, motor baten eh, kit komertzial bat edo, edo reala, real bat da. Eta aizekin orain, e, bueno, martxan jarri duen ekintza berria, beraiek lideratuko dute, baina korposatu duten e, txapelketa bat, ez da, kasunetan, diseinuko txapelketa bat, eta hau ja aizeke. Eta ja publikatu berri dago, beraien webunean, orain batekatuko dizuet guzteko, Hacemadut, Then, <totipos> Bueno, ikusi, eta hau dago, ya, bueno, uste publikatuta daula eh, aize, aizeko aize webunea, bai? Orduan, bueno, aizeri interesatzen saiona, honek gai honekin da batez ere, bueno, aize dago automosiko fabrikante di beira, laguntzeko eh gutenikan, gaude, bueno, la, ikastetxei laguntzeko, baita ere. E, eta hemen, ba bueno, holako ibilgailuak, ba hortzen kopurua eh, handitzen jongo da horrengo urteetan. Orduan hemen sortuan iniziatiba da, bueno, bat, bat. kasu honetan diseinoko txapelketa bat. Irekita dago Euskal Herriko ikastetxe lanbide ziketako ikastetxe guztientzat Eta hemen haue proposatzen dutena da, ba, ibilgailu motako e, e, pedaleo asistido edo e-bike e, bai motako e, diseinu proposamen bat. Eta txapelketa da, bueno, ba, bai e, jartzen du hor, diseinu de un vehiculo versatil de, con pedaleo asistido. Osa, erabilera anitzetakoa, izan daiteke karga desplazamenturako, edo pertsona ezinduak e, despasatzen laguntzeko, eh bueno, hainbat aplikazio daude. Hemen ere. Eta bueno, hor hor sortu nahi da inguru honetan ekosistema bat, ba un aktibitatea, ba bai hemengo enpresa, enpresak ere posizionatzen laguntzeko eta diversifikatzen laguntzeko, au, automoziokoek ere, ba hemen ere, merkatunitxo ba, merkatu nitxo bat eta nahi dute automozioko fabrika ere, ba hemen ona begira jarri eta hemen ba aukerak daudenez, ba ba ezagutza haut partekatu Eta gero, guk ere, e, mailan e, ikastetxe maian, batez ere, ba, ibilgailuen mantenu familia ditugun ikastetxeotan, tokatzen zaigu, ba, ibilgailu mota hauek ere, lantzea, eta hauen e, konpoketa eta mantenimentu, e, pazineteak ere gero gero gehiago daude, ba, mota guztietako ibilgailuak e, ugaritzen jungo dira. Ordan, bai, komeni da, horrelako gaiak e, ikastetxeetan ere, ba, e, lantzea. Ordan, momentuz, da iniziatiba bat, e, aurtengo urtean proposatzen duten AIC da ibilgailuaren e, diseinua defendatzea, baina Arrondaketa bete egitea, ze behar dauden eta diseinu baten e, diseinu txapeketa da, ba, ja fase guztiak eta bertan jarrita e, daude, gutxi gora hau martxan jarriko da, ja orain despliegia eta informazio zabaltzen ari da ikastetxetara, Google lagunduko diegu eta bueno, ba hemen antzerako hainbat proiektu bakik ikaste ikastetxetan egina daudela, eta, bueno, hau, hau irekia da lanbide ziketa guztiari. Vale? Hora, bueno, sin mas, ba, informazio bezala e, komentatzen dut. Vale? Ordua, pixka bat automozioko, teknikako automozio gaiak e, ja, bukatzuta tematen dugu honekin, Lehen komentatu du mesela Jaimek bihar dakago bueno, beste saio bat, eh, teknikan eta bueno, oi tenida bakatu lurretan eta bueno ba, hau ere polita izango da batez ere e, ba ikasle ikasle ikaslei eta eta bertan engodi itzaldi batzuk e, kotxe ezberdinak pasan urtekoak ikusteko aukera tipo ba e, idea ezberdinak eta soluzio ezberdinak aztertzeko aukera izango dute ikasle, hauten diseinatzen ari direnak ibilgailua eta gero baita ere emango dugu aukera ibilgailuekin esbalon txiki bat ba ikasleak ibilgailoa pasan urtekoak e, probatzeko aukera. E, konfirmatu digute o diguzue ba 8 bat ibilgailu ditugula bertan e, ba, aztertzeko ikusteko aukera probatzeko ibilgailuak aukera e, Iñaki ahiartza dago da, e, azaldu dun realitate virtualeko garapena egin euskelekekoa azaltzen, asaltzen, bai? Orduan hori ere, ba, probatu al izango da. Hau ere izan dizuen bezala urtarriletik aurrera e, usuariak sortuko ditugu zuek martxan izan desasortuen desa, desa e, aplikazio hau baita ere, ai? Eta hori, honen honen berak esan duen bezala batez ere da pit hori, ba, e, gutxiago ondatzen ea laguntzen digun da, e, gratu ditugun praktika, bai? Beno, ba, jarraitzeko, ja, orain, izango, e, hasieran komentatu duan mesela, bigarren blokearekin, eh, dakagu, bueno, eh, baita ere, teknikako guagunea, momentu batean, Enikako eh, webunean, tarte mazarete, bueno, ikusten ari bai? Hemen, dago e, urtero, e, eh, eziketako proiektuak atal bat, esan dut da bezala proiektu hauek, zuen proiektuak ikartetxetako proiektua dira, bai? Eh? eta hemen jartzen du proiektu europarak, edo salguru erdetzako proiektuak, edo erderaz proiektuz de bide konsejeria. Horban, dira urteko proiektua, proiektuak, proiektuak iralian hasi eta ekainan bukatzen diren proiektuak. Hale? Aurten mugikortasunakin lotuta, eh, ikusi dezakezue, bertan e, klikatu eskero, ba, e, iru proiektu ditugu martxan, eta hauen, bizkat, azalpenak e, izango ditugu orain. Alde batetik eti esan duan bezala, e, Insta Charger, e, Davidek emango izkigu azalpenak, usur biletik, gero, e, Fiber Fibercar Simu eta Smart Virtual, baita ere, kasunetan, ba, e, meka eta donbosko artean lantzen ari direna. Horren, hitz emango diot orain, e, Davidi pixka bat asaltzeko berak e, eh, iztartxarger izta proiektuan lantzen ari direna. Right? bueno, partekatuko dut momentu batean aurkezpena. Dago, dit. Eta hitz ematen dizut, David? Bai. Erregaz. Eta, hori, egunon, buenas. Eh, ba, bueno, e, eh, pizkako katzeko e, eh, proiektu hau, ba, ze, ze nolako ba, azken finean, nahi badugu salto handi bat egin, elektrifikatzeko gure gizartea, baina, klaro, azken finean, ere, e, eh, behar ditugu hori da nahiteko, bale? Eta, honi, moniza, hongo nago, baina? Baina, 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 Şunu da uçan Vale, okay, bueno. No. Vale. Vale, hasi maz, hor eh, dekosu epizkate zein izango dan honen gidoitxua, eta hemen irudian ikusten duzu moduan, ba, zein da, bueno, zedekagun ja, gaur egun, edo zein da torrena, ba, Nego da dugu dana edo bueno, gure garraioat elektrifikatu, ba bai ala bai, prestatu bar dugu, ba pila bate azpiegiturak, izango dire parkinak, izango dire eraikinak, izango dire errepideak, izango dire baserriak, e, nahi duguna. Eta azken fian ba pentsatu bar dugu ondo, zelan egin bar dan dana. Eh? Ta ikusten duzuen moduen, ba pizkat hau da gure plantamentua, eh? Hau da e, e, proiektuaren irudia eta da pizka kokatzeko ko nongo den, ba bueno, e, pizkal gainetik pasetako, ba, e, gaur gaur egun ikusten o entzun duguna zurazki kopo geita sortzian, ba, egoera klimatikoa, ba, por momentu moten du e, oberaz doala, gero batzu pentsatuko duten, ba, normala dela, alde gongo gara, ez gara gongo alde, baina mm, garbi dagoena da, Bai, Europa maiatik, bai, Espainiako gobernutik, bai, Eusko Jalaitzatik, datorrenen ideia do planteamento da, elektrifikazioa etorriko dela, bai, ala, bai. Bale? Zer dut ez da dela bere ikusten. Ah, parkatu. Komparte, eh... Parten, no? Kompartir, momentu bat, eh? Ez dut ikusten eh, bera aukespena, ez da? Pasatzen horriak. Ez ez, bera ber, ber, bera be, kamera baina aukespena ez. Zalde. eh... zalde, zalde, zalde,

Bueno, si más, eh, yeah, lehen ezak yeah, komentatzen yeah. nuena. Ba, gaur egun dakagu markoa, edo bueno, azken fian eh, datosen eh, en araudiak eh, Europatik, hamen ikusten direna, ba, azken fian bagero, ba, lehen, bueno, Espainia datos, gobernura, eta hemen daude, ba, bi ministerio, alde batik ikarraio ministerioa, eta beste aldetik, transizio ekologikako ministerioa. Eta gero, hortik dator, ba, eusko jalaitzatik, eta azken fian, e, gu jakin bar dugu, ezagotu bar dugu, bai datozen legeak edo araudiak, iru esparro gotatik. Eta orain, ba, azken urtetan e, egon diren aldaketa nagusiak, e, Espainia baian, da ba, bueno, ja Europatik dau e, araudi berri bat, ba, non fikatzen den, nola jarri behar diren elektrolinerak, errepide, e, autobia eta autopistaren e, zaren agusietan, zenba kilometotetan jare behar diren, ze gasoinak egin behar izango dituzten e, modifikazioak bai ala kontu e, konto eta ero bestaldetik, ba, zer datorren, ba, zelan egin dugun, ba, sortzeko behar dugun energia elektrika, ba, hauze ba, nahi dugun aldaketa hornitzeko Vale, eta aipatzeko badaude, ba, azken fina hauek, e, 2000 eta batekoa sana, e, dekretua, ba, fian, ba, kontrolatzeko, sustatzeko eta koordinatzeko autokonsumoa, zelan sortu energia elektrikoa gehiago eta bar, eta gero, e, iaskoa, urten zen beste dekretu berri bat, ba, e, modifikatzeko eraikuntzaren kode teknikoa. Bale? Eta gero, ba, Euskadi Maian, ba, amen, ba, biltzen dira, donazten dira, ba, bizaia, alde batetik, ekonomia gerapenena eta beste aldetik, e, lurraldean plan gintza, eta garraioa. Ta ja, duela irurte, lege bat, e, urten zan, e, non azaltzen diren, gure, bueno, e, gure erkidigoan, ba, zenan egin behar diren, modifikazioak eta onelako kontuak, bale? Eta ointzea pizkan zehazten tiroa, ba, hemen e, e, nastatzen dire hiru araudi edo hiru elemento nagusinak. Bale? Alde batetik, RBTA, ja duela amar urte egitxe gora bera, uste okerez banao, 2000 eta maulean urten zen e, ITC berezi bat, edo espreski sortu zen ITC berezi bat e, kargadoren txako, hango momentua ba, kargadore gehiena ziren ba, esateko moduan eh, todo donadakoak, nadakoak, eta ontsa ja, ba, kargadore ademintzat dakagu. Ja, kargadore gero eta aplikazio gehiago moten digute, no, eh, sartu algo algara e, eh, eh, batzuekin, izan karga estatikoa, dinamikoak eta bar. Eta horrekin lotzen da, ze modifikazioak egon eh, diren e, eh, irekuntzerako eh, kode teknikoan, eta gehiago, beste banketanetako beste jankabat, e, eta ekipo elektroniko gehiago sartzen baitu komunikazioak ezinbestekoa dira. Eta zeratatzen da, zena ingo dugun, wifi, cables e, fibra optikaz, eta bar. Orduan, azken fean, elementu gehiago eta ekipo gehiago sartzen baitugu komunikazioak e, bermatu behar ditugu bai, bai, bai. Eta pizkat, ber, ostera, pizkat laburpena bezala, ba, ze, ze dakau, ba, gero eta ibilgailu ibilido edo elektrikoak izango ditugu gure artean. Gero bai, beste kontua da, e, daukagun sareak e, daukagun e, dauden prestatuak zerbitzu hori emoteko eta gero zer gertatuko zeigo bai, bodo ja gainan daukagunak. Gero gure sistema elektrikoan gero ta geia e, elementu e, berriagoak edo berriak izango ditugu. Osea, azken finean ba sortzen ari gara fotovoltaika gehiago e, puntu ezberdinetatik, zelan biltzen dugu horien energia, sare dementsuak eta bar, vale? Eta bueno, azken finean, eh proiektuaren helburua, hiru e, helburu orrokorrak markatu ditugu eta azken finean ba da, ba, ba azken finean hiru arlo hauetatik e, zen ikertu zelan dagoen egoera, zer egin aldugun eta ze e, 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 e ditugu eta ze ezagutza jakin bar dugu, ba gero eramateko gure eguneroko lanetara horrekin lotua sortuko dure, sortuko, sortuko dire, edo behar izango ditugu profesionalak eta gaitasun profesionalak e, ezberdinak edo modifikatu behar direnak egoera honetarako, erakuntzea aldetik, eletizitateren aldetik eta e, aldetik. Vale? Eta adamaitzeko, ba, beti, dano keiten dugun moduan, hori dana, ekarri e lanbideziketara, eta ezagutza zabaltzea, edo gaztera zetendu dut, diseminazioa egin, hau egiten eiten duguna ba, e, toki guztitara eramateko. Eta ja maitzeko, ba, haue die e, aurten e, ba, gure enpresa do kolaboratzaileak, alde batetik energetika eta esneider eta saltoki, e energetika hemen ere zaguna dira, ezta? Okerez ba hau e, Santiago rekin e, ibiltu hemen teknikan izpra, zinuak, han usurbilen ere bai E, egin zuten lan bat, ez kargadora jarri ziren, eta gero saltoki baideko bestaldetik, ba, ka... e, proiektoko lan parteide partaide bat, e, ibai amen dagoenetan, ba, ipini du kargadore bera gure txetan, eta ga, bueno, ba, izan da beste ate bat, zabaldu zaiguna. Vale? Eta ja maitzeko, izten amen e, geratuko zeizue, ba, kontaktuak, zein institutak gaudenen, ba, saltza honetan, eta hause da guztia, ez dakita gian harinegi joan dan, baina, bueno, hau da pizkate gure, gure plantamendoa urten aterako, eh? Gure aterako, parkatu. Oso Ba, listo? Bai. Ez dakite zalantzarik edo galdera ori, edo, es, edo, edo beste mulko aterako, edo... Bometuz bukatuko dut, galdera bukaeran egin eh, goitugu. Vale, sin mas, Juan sí. Y... Bargarenes, ba, sin mas. Ez ba, okay. ba Vale, Bale. Eta, vale. bueno, ontsek ekitaldi bat ingo dugu e eagin, eh, lortzen badugu bialduko dizuete esteka. A ber, eh, ikusi aldu zuen ala ez. Vale. Vale. Venga, bai. Bueno, ba, ikusi zuen bezala, ba kargadore gaia dauden formato ezberdinak e eh, aztertzen ari da eh, plantalde hau, proiektu, bueno, ikastetxe batzutan baditu zuela, eh, zuela denbora bat eh, kargadore ezberdinak, hor konfigurazio asko daude, aukera asko daude, eta, bueno, ba, jendea dakago, lamide ziketan, e, David bezala, ba, ja, aditu adirenak gai honetan, eta lagundu aldi gutenak, ba, pixka bat, ba, gure beharren arabera, gure ikastetxeak ere egokitzen, edo bai, taierra de barruan, ba, kargadore ajartzen, edo kanpoan, ba, bueno, ba, hor dago ezagutza hau, ba, partekatzea, ba, oso entzio eta eta hor dazkazue, ba, kontaktua. Vale. Urrengo proiektua eh kasu honetan eh tiber, tibercar, proiektua e eh, Alberto eta Cristobal Eta eta hitze ematen dizuet, bai? Eh? os paso la palabra para que comentéis vuestro proyecto. Sí. Vale. Ya vemos la presentación compartida y podéis empezar cuando queráis. Tenéis los micros apagados. Alberto Cristóbal. ¿Será que igual te tengo que habilitar yo el micro? No se te oye, Alberto. Vale, espera, espera. Vale, espera, que vale. sí. Activa vale. el Vale, sí, tenía que activar yo. ¿Me escucháis? Ahora sí. Vale, perfecto. Vale, pues eh, nada, eh, comentaros un. Bueno, pues eh, en unas pinceladas. Eh, la línea de trabajo que llevamos ya, este es el segundo curso, eh, el Centro Sanviator, con, con el Centro de Formación Somorrostro, en el ámbito de la ciberseguridad eh, en los vehículos. Eh, bueno, eh, básicamente, eh, te, eh, os voy a hacer un pequeño resumen de, de las conclusiones del año pasado y en, en qué andamos este año. ¿vale? El contexto del año pasado era que teníamos, pues bueno, como sabéis, eh, los vehículos actuales pues ya tienen un montón de, de EQs, tienen un montón de, de líneas de código y, eh, y en el futuro pues eh, todo eso se va a multiplicar porque los coches cada vez vienen más conectados y eh, pues con comunicaciones exteriores hacia infraestructuras, hacia otros vehículos todo muy relacionado también con el vehículo eh, autónomo también, no vehículo autónomo y conectado ¿no? y con, con un montón de EQs y un montón de, de de software eh, interior, ¿vale? entonces digamos que eh, eh, eso eh, hace que el vehículo eh, a día de hoy sea eh, la diana perfecta para que sufra ciberataques. ¿vale? Si bueno, si seguís un poco noticias o, o filtráis noticias un poco en internet, bueno, pues eh, los ciberataques eh, sobre vehículos eh, están al orden del día. Eh. En algunas webs especializadas de automoción hablan de que bueno pues hay casi eh, 1.000, 2.000 eh, ataques al día en Europa sobre, sobre vehículos, ciberataques. ¿no? Eh, eh, hay datos de que, por ejemplo, en Inglaterra eh, se han especializado en, en el robo de, de vehículos de alta gama y no sé si en este año eh, llevan casi 20.000 20 robos, que se si dice poco se dice pronto en Inglaterra de vehículos de alta gama de más de 60.000 euros eh, que a través de ciberataques consiguen eh, abrirlos, neutralizarlos y, y se los llevan, ¿no? Entonces en esa línea, bueno, pues eh, queríamos trabajar eh, este proyecto, pues para empezar a, a bueno, pues a, eh, a trabajar conceptos eh, y cosas que, bueno, pues que, que, están, que están viniendo y que queríamos i, ir avanzando ¿no? Eh, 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 los ciberataques eh, pueden ir, ir a través del Bluetooth, a través del módulo de emergencia de call, de, se pueden bloquear airbags, con el tema de llave inteligente se pueden robar muy fácilmente, con la WiFi eh, se pueden suplantar identidades, con los GPS incluso se pueden mandar eh, ubicaciones falsas. Bueno, pues hay un montón de, de, de áreas. ¿no? Entonces, eh, quisimos hacer un análisis de, de, de qué es lo que estábamos pasando y cómo eso podía afectar a nuestras a nuestros, eh, familias profesionales de automoción. Sí es cierto que enseguida vimos que había una parte informática o de telecomunicaciones que nos escapan a nuestras familias profesionales y por eso es que, bueno, pues somos rostro en la parte de telecomunicaciones, es todo lo que aporta en, ese, en este proyecto, en, este en el año pasado y en este. Si sí, pasa, siguiente. Vale, entonces, bueno, hemos hecho dos aproximaciones ¿eh? y os voy a resumir las dos aproximaciones. El año pasado, en el curso, intentamos identificar qué órganos de, de normalización, qué estándares o qué proyectos e iniciativas más relevantes existían. Y que ahora voy a hacer un pequeño resumen. Y este año, en una segunda aproximación, ya queríamos bueno, desarrollar algo que eh, sirviera, sirviera para simular o identificar los diferentes puntos de ataque o vulnerabilidades de un, de un vehículo. Algo que pudiéramos llevar ya al aula y que pudiéramos eh, enseñar, más que eh, todo el marco de normalización y todo lo que se está moviendo, que también es interesante y que también es, eh, pero que bueno, que, que, que está un poco más, más eh, elevado. En esa línea, eh, el año pasado detectamos que ya hay una, un reglamento que seguramente conoceréis, muchos centros, que es el reglamento R-155, eh, que eh, la Unión Europea, es un reglamento de la ONU que ya eh, en el 2019 la Unión Europea lo ha, lo ha, lo ha digamos, traspuesto y que es un requisito de homologación para los vehículos, ¿no? Eh, cuando ya en julio del 2024 ya todos los vehículos nuevos que se matriculen tienen que estar eh, ajustados a este, a este reglamento, ¿vale? Para poder ser homologados. Y bueno, pues eh, afecta pues, a la mayoría de los vehículos que conocemos, categoría M, N, O, L6 y L7 y eh, proporciona este reglamento, pues digamos un, un proceso eh, necesario que no solo afecta al vehículo en sí, sino a todo el proceso desde que un fabricante eh, empieza con una idea de diseño hasta que lo vende y hace el servicio postventa. Vale, entonces eh, digamos que el reglamento establece lo que se llama un CSMS, ¿vale? que es un sistema de gestión de la ciberseguridad, que lo que debe hacer es proteger a los vehículos respecto a 70 amenazas que especifica el reglamento. ¿vale? Esas, esas 70 amenazas eh, deben ser gestionadas durante todo el ciclo de vida de, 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 del vehículo, desde el desarrollo, la producción y la postproducción. Y esas amenazas eh, se vienen en siete apartados: ¿vale? eh, desde servicios back que se refiere más a toda la parte de documentación, los servidores que están en, en, en los fabricantes de todos los vehículos que fabrican, a. Otro bloque que es todos los canales de comunicación para conectarse con su entorno, lo que podemos conocer cuando nos conectamos con el teléfono, con a, a, el Bluetooth al coche, conectividades eh, externas cuando eh, se conecta a través de llamada de emergencia o en el futuro tenga comunicación con infraestructuras a través de módulos 5G, todo el tema de código de vehículos, todas las actualizaciones de software eh, de vehículos, eh, eh, acciones humanas no intencionadas, procedimiento de actualización explotaciones, bueno, hay, hay un montón de, de amenazas que están eh, divididas en estos bloques y lo que hace el reglamento es en cada uno de estos bloques, aquí he puesto un par de ellos, eh, digamos que detalla las amenazas que pueden existir y propone las medidas, medidas de mitigación para poder contrarrestar esas amenazas. ¿Vale? Entonces, ese reglamento debe cumplir las medidas de, de, de mitigación. Todo fabricante debe implementar esto. He puesto aquí el ejemplo de los servidores backend, pero bueno, mmm, tenemos también para los canales de comunicación, pues lo mismo, amenazas y, y mitigaciones. Y las amenazas, pues de detalle, pues bueno, mensajes man, internos maliciosos a través de alguien que se conecta a través del Buscamp. Pues bueno, ¿qué medidas o contramedidas tiene que implementar el software? Esto todo está eh, en el reglamento y lo que se trata es que eh, los, los fabricantes eh, cumplan esto. ¿Cómo lo cumplen? Bueno, pues a través de un proceso de certificación. El proceso de certificación, aquí están los, los, los ocho pasos, es eh, el fabricante implementa el sistema de gestión de la ciberseguridad eh, en función de la norma, efectivamente, y eh, solicita a una entidad eh, certificadora que se lo apruebe. Esa entidad certificadora es una entidad externa. Eh, cuando esa entidad externa... Eh, comprueba que ese sistema que ha implementado el fabricante cumple toda la, la normativa, eh, digamos que eh, el, el, lo, es evaluado y le da el OK. Con ese OK, el fabricante firma una declaración de cumplimiento y ya tiene eh, ese certificado de ciberseguridad con tres años de, de, de vigencia para poder eh, desarrollar una arquitectura de, de un vehículo y fabricarla. Desarrolla la arquitectura del vehículo, la fab, eh, fabrica los modelos. Cuando lo fabrica, el modelo es evaluado por esa autoridad certificadora y eh, lo que emite es un certificado del modelo, una etiqueta, ¿vale? Eh, que va a tener esta forma: va a ser una etiqueta que vaya a los vehículos en las cuales, bueno, pues eh, eh, tiene este formato. La letra E va a ser el número del país, ¿vale? Eh, luego, eh, el 155 es el reglamento que cumple y luego un número de, de, de homologación. Esta la etiqueta que a partir de 2024 todo vehículo nuevo tendrá que sacar eh, en sus vehículos, ¿vale? Y que demuestra o certifica que ese vehículo ha seguido todo el proceso de homologación que cumple la norma, ¿vale? El Cyber Security Management System, ¿vale? Eh, también detectamos que hay un montón de empresas que están moviéndose alrededor de estas realidades, desde empresas cercanas, conocéis NUC, de, de motos eléctricas, Aquí, que bueno, pues ya tienen, eh, es también, eh, no solo en automoción, sino también en, tienen ya certificado. Eh, el móvil está también, a través de la iniciativa SURE, también tiene un, una línea de trabajo. La Asociación de vehículo conectado y Autónomo también tiene líneas. Eh, y luego, bueno, pues a nivel, bueno, me consta que aquí hay centros que ya estáis trabajando, todo el tema de EuroCICCAR también, eh, Osane Consulting, y bueno, también hay un grupo valenciano muy potente, el S2 Group que tiene una línea de seguridad, y de seguridad en automoción muy, muy potente. Hay un, hay un, hay un, un ecosistema eh, que está generando pues, muchas oportunidades. Detectamos también que había un montón de proyectos relevantes eh, que se estaban que de, de, de código abierto, que se estaban realizando. Este es uno de ellos, eh, que permite eh, evaluar sistemas de hacking eh, en, en vehículos, con código abierto y con un montón de controles de, pues de, de todo tipo, ¿no? Eh, los dos proyectos más relevantes, este es el de, el de este es el OMSP, ¿vale? Y luego pues todo lo relacionado con con, con el proyecto de civentia que ellos son EurocicCar, que ellos tienen un protocolo estandarizado y bueno, dicen que son los los pioneros en, en certificar aunque ya eh, hay otras empresas que hacen esto. ¿Mm? Vale, eh... Visto esto, pasamos al es, a este, proyecto de este año rápidamente. ¿En qué dos cosas estamos? Bueno, pues hay dos líneas de trabajo. ¿vale? Eh, el proyecto civil Carsimul, tenemos dos líneas de trabajo. Por un lado, eh, todo lo que son comunicac comunicaciones extravehiculares, es decir, del vehículo hacia afuera. Entonces, eh, estamos eh, montando un laboratorio de seguridad 5G con cuatro casos de estudio, que lo que intenta es simular esas comunicaciones. Y simular pues un par de ataques, eh, un, lo que se llama un, un spoofing y un replay attack. ¿vale? Son eh, como esto es muy, muy difícil implementarlo sobre vehículo, lo que hacemos es eh, sobre eh, tres PCs eh, montamos unos módulos, unas tarjetas eh, LIM SDR que son eh, transmiten señales, nos permiten transmitir señales de RF como las que eh, montan los vehículos. Bien sean señales GPS, o señales, eh, la señal e-call, o, o las señales eh, 5G. Entonces, a través de eh, montar tres equipos con los tres laboratorios, o estos tres demostrativos, ¿no? De, de lo que os he dicho, ¿no? Eh, eh, lo que es, es implementar mm, tecnología V2E, V y V2X. O sea, de vehículo a vehículo y de vehículo a infraestructura. Esta parte la lleva, eh, el peso lo lleva el Centro de Formación Somorrostro, porque son expertos en comunicaciones 5G y lo que hacen es, bueno, pues didactificar para como si fuese un vehículo. Y luego la otra línea de trabajo en este proyecto eh, es ya más para comunicaciones intravehiculares. Igual algunos conocéis eh, una maleta muy parecida a esta, que es la Toyota, Toyota Pasta, que es una... una una maleta que tiene Toyota para eh, realizar simulaciones de ataques eh, a su, yo creo que sea el RAF 4. ¿vale? Eh, lo que sucede es que esa maleta es muy cara, son casi 30.000 euros de coste. Entonces hemos encontrado un proyecto que lo que hace es, eh, digamos, replicar el Toyota pasta, que se llama el Value Pasta, es de bajo coste, eh, en el cual eh, es un proyecto. Que eh, simula eh, cuatro EQs: la Gateway, eh, la, power, eh, la EQ de Powertrain, la de chasis y la de body. Y eh, es un proyecto de código abierto, en el cual eh, nos dan los, dentro de cada una de estas cajas hay dos tarjetas electrónicas. Pero bueno, pues es el proyecto eh, nos da todos los yervers, toda la electrónica. Es un eh, do-it-yourself: ¿eh? eh, hay que hacerlo desde cero pero también nos da el código abierto. Es, eh, lo que los controladores que hay dentro son una especie de arduinos vitaminados, son unas, unos micros que se llaman Tensi, pero todo el, todo el software es libre y se puede descargar. Y bueno, pues eh, lo que estamos intentando es eh, fabricar una maleta de estas. Es un proyecto que se, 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 nos, ha ido, se nos ha hecho grande porque esto tiene, tiene música, y, pero lo que nos va a permitir es, bueno, pues eh, si tiene éxito, eh, poder replicar para otros centros esta maleta sería eh, bueno pues sería un, un éxito porque podríamos eh, simular eh, el buscam de, de un vehículo genérico ya no del Toyota sino y eh, realizar diferentes actuaciones de ataque porque bueno pues tiene todo desde eh, el, el freno el acelerador eh, intermitentes izquierda intermitentes eh, bueno pues tiene un montón de, de de sensores y canales que están documentados en los cuales podríamos hacer cualquier tipo de manipulación a través del Buscam y generar eh, ataques y eh, digamos hacer eh, eh, contramedidas y para didácticamente pues aparte de, de que pues sería un bueno pues hay que hay que es un conocimiento profundo de las comunicaciones can pues permite también hacer, hacer, hacer esta, esta línea de trabajo Puedes abrir puertas, puedes cerrar y bueno, pues eh, aquí te permite a través de estos displays y estas comunicaciones, pues la interacción. Es decir, que haces un ataque y quieres abrir las puertas o poner los cuatro intermitentes en modo de emergencia, pues aquí lo, lo, lo vas a ver. Y luego además tiene el, el que ha generado esto, tiene otra, todavía otra potencialidad más, que a través de un módulo Bluetooth que va integrado. Pues comprando un pequeño coche teledirigido incluso puedes hacer eh, que en vez de actuar sobre las pantallas, eh, sobre ese coche teledirigido eh, realizar los ataques y las contramedidas. Con lo cual todavía es más didáctico de cara, de cara al alumno. Y bueno, pues eh, esto es básicamente eh, en lo que andamos. Bueno, y pues bueno, si tenéis luego alguna duda, pues eh, aquí tenéis los contactos. Y bueno, a vuestra disposición, esperamos en junio poder llegar a buen puerto a este, a este proyecto porque puede ser pues, bastante interesante para, para la familia profesional de la automoción. os pues, hondo eh, ¿Sí? ¿se me escucha? Sí. Carregasco, eh, Alberto. Bueno, interesante, a ver si sería interesante un poco ver, a ver eh, para junio, pues que sois capaces de, de avanzar y luego ver. Pues qué aplicabilidad puede tener o cómo transferir al resto de este conocimiento. Pero bueno, eh, sí, me da la sensación también de que quizá aquí eh, ha hará falta otros quizá otros perfiles. tiendo de algunos perfiles pues más, eh, se tenga que incorporar o, o colaborar con, con, con las redes, centros de automoción, no sé, o con, con talleres o. Porque al final, eh, si lo que se trata es de, pues, parar eh, formas de ataque, ¿no? pues el perfil ya tiene que ser otro tipo. De informático, comunicaciones, el, el electromecánico, eh, quizá, pues bueno, el, el conocimiento que, que haga falta aquí, igual es, es, es más profundo de lo que él puede ser capaz de, de avanzar. ¿no? Pero bueno, todo para eso es el proyecto y iremos eh, viendo a ver cómo cómo va saliendo todo. Es correcto. Que con sí. Vale, Y para terminar con los proyectos que tenéis en los, en los centros, eh, está el proyecto Smart Virtual Mobility, que es un proyecto de centro que lo llevan MECA y, y Don Bosco, un proyecto que empezó este septiembre y terminará en junio. ¿vale? Y, y aquí coincide también que están en este caso Iñaki y Xavi de MECA. Y luego desde, desde Don Bosco, eh, Miquel Fernández y no sé si alguno más. Bueno, en principio eh, es el equipo, ¿no? Estáis aquí los tres. Sí. Eh, pues sin más, aquí entiendo que, es bueno, es una aplicación de realidad virtual ya enfocada, ya no es realidad aumentada, es realidad virtual. También hemos comentado que en Técnica también estamos trabajando en la realidad virtual. Nos hemos enfocado en el vehículo de Euskelec. Ahí Antes se me había comentar que este, este año vamos a poner en marcha en Euskelec la realidad virtual para poder que los alumnos practicar con la puesta en marcha, el conexionado y prevenir eh, errores. Eso vamos a tener en marcha este año. Y la idea es este año también el que, eh, alimentar ese, esa plataforma. Con, con un vehículo demo eh, que vamos a fabricar en la organización y también que están trabajando compañeros del grupo de trabajo de técnica, que son eh, Egoiche, Zola y, y Esteban, eh, con el tema del vehículo de hidrógeno que ya trabajaron los últimos dos años ese proyecto. Entonces, la idea es también eh, en todos los centros, cargar un vehículo eléctrico y también cargar un vehículo de hidrógeno, ¿vale? Eso en la parte de, de desarrollo y trabajo del grupo de trabajo de técnica. Y como comentaba antes, pues eh, nos queda por, por ver lo que están trabajando desde Don Bosco y Meca, en la parte virtual también, con una empresa de Navarra, el desarrollo de, de la seguridad y cómo va ya sobre vehículo real, ¿vale? Entonces, bueno, ellos explicaban... Mejor que yo un poco lo que están avanzando, ¿vale? Puedes compartir eh, vuestra presentación. Barrero, de... ¿Eh? eh, bueno, barrio. Eh, bueno es que santo en BCL proyecto netan y que hace checo proyecto netan. En... mekata Don Bosko gau, nita sabitu arte da inakea jertza, eta Don Bosko tikan yeah. e, Mikel Hernández, bai? Bueno, pizkate, elburua proiektu nena zein da, ba, materia, virtualia, materiala sortzia, ez? Ba, nola bai, ba, badakizute ikastetxe guztiak ez daukagula, rekurtso berdinak, e, zera behikulo eroibilgaiu elektrikotan lan egiteko, eta hor burua hori da, ez, e, ba, era virtualian praktikak egiteko aukera izatia ikaste guztiak. E, eta ez hori bakar, ba, bueno, modelo desberdinetan, eta, bueno, hasi gara enpresa batekin, Nautilus enpresa naparrada da, eta beraiekin hasi gara e, zera, e, ba, proiektu hau, material hau sortzen. E, bai konturatu gara, ba, bueno, guk hasi gara pizkat eurari esaten nolakoa izan beharko litzateke eta bat, zeintzu diran erramintak, e, inkluso hori adlego parte izango litzateke, eta gero izan gein, e, onginan, ba, pizka finkatzen zelako praktikak nahi ditugun egin, ez? Ba, azigara deskonexioarekin, da, bueno, ba, beraiek ez dute ideia askorik honen inguruan, da, gu, ba, modura, teknikoki gidatu ditugu, ba, praktika horiek burutzeko. E, e, ba, ikusten duguna da, ba, gu aurrera goaz, egin duguna da, ba, ikusten duzuten bezala da, e, beraiek egin dutena, aurreko taierra marrastu dute, eta gero ba, elektriko bate bai marrastu dute, erramintak marrazten hasi dira, baina bai ikusten duguna, ba, igual gu be, eura paino bizkorra gogoaz, ez? Orduan, eurak hau ja marrastuta dute, orain dikan ez dakagu ezer interaktuatzeko, urrengo diapositiban bideo bat ikusiko dugu, ba, eurak ja egin dute taierra, egin dute kotxia, egin dute herramintak, eta ja interaktuatzen ikuste ja asigarila. E, Deskonexio prozesuak definitu ditugu, komo el, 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 metodo diferente bitan, eta horretxetan gauz, ez? E, eurak askenean, bai jutzuet, la, lan bat daka hau dena, editatzia, marrastia, eta nia zidatik gauztia pentsa honun hau denbora eraman godi eureri eitia. Baina, bueno, gu aurrera jungo gara, esan dudan bezala, bain, deskonexioko bi praktika egin ditugu, prozesua eurak dute, bideo, bideo bitartez eta eta argazkin bitartez ez erakusten dizkiegu eurari prozesua esintu diran, eta ja aurrengo bagabonetatik bueltan hasiko gara bateria baten nola desmontatu bateri hau eta nola konprobatu ba barruan dauden zeldak eta hori beste prozedura bat izango Esan dudan bezala oinarte egin duguna da eh ba prozedura orokorran oro nahi dut izan. Eh guk egin duguna da ikertu zeintzuk prozedura diferente dausen markaren arabera eta bateratu, aga, bat egin bateratu da bat e, ba, orokorra egin, e, porque konturatu gara ba, ibilgaiu batzuk, o marka batzuk erabatera egiten dute, beste ibilgaiu batzuk bestera batera ba, unifikatu dugu, eta izango da praktika oro, oro, eskain, generiko, ba, bat. generiko, bat. Doris, da, sortu dugu, eta bueno, ja bi metodoak bai... Pusi, hori izango ditzake jakotxea igua joan kokatuta, lan ere muak, takilak, gitzagordetzeko, betaurrekoa, eskularruak, Eta, bueno, ba, izango nintzake, buk, iatzi eh, jau izan du bezala, ba, prozesu generiko batzuk, en, bai, ikerketa batzuk egin da ero, bai metodo batean da, bai metodo bian, bale, deskonezio elektrikoan eta bai zuzeneko deskonezioan, azkenean ikertu ditu Renola, Nisana, BMW, eta danan tarteko bat egin dugu. Eta, gero, ba, ikusiko dugu, nola deitzen diegun ni nire gai eta prozesu eta biskat, hau da, orain arte esatizkio behai prozesuak eta be eite dute zorkuntza. Eurak azken finean, ba, ezek iten, ez? ba, barrera horrek ipini behar diranik, zeintzu dira, adibidez horra agertzen den eleba modifikatuta dute, eta ja, eba sistema, bateriak nola egingo ditugun urrengo, urrengo, E, zera, praktika bezala, ba, bateria geizte izango da, bas, esan diogu marrasteko eba sistema, edo, e, zera, burpietik aneltzen duten hilgaiu il, horiek, eta hori egin da dute, ba, aurreko baten erakutze ziguten, baina, bueno, hau bideo hau jazpaldikua da, da, eta... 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 Boatek era pixka simplifikatzen, baita ere, justuko elementua kagertu daitezela lan egin behar dugun tokitan, eta pixka, taukendu, okendu, hau jarri, Bai, eurak egegir bebai daude pixka doitzen guzti hau ze behar porque da ba, pisua, e, kentzeko ez. Gero, ba, beta horreko dugu ba, eta ordenagailua gaiua, ba, e, zera, o gero gehiago karga gehi, o pixu gehiagoki irudiak, ba, mantxoa gokungo da. Orduan neura simplifikatzen ari dira, eta eta horretzetan gabiz sei bat praktika, bat erronka egitea urrek uste dugu, bigarrengoa egiten egia, eta helburua hori da. Ja, gabonak eta gero, ja, pixka bat, deskonezioak hartu jantzi beta horrekoak, hartu manduak, eta ja, burutzen hastea. helburua. Hei. Vale, vale. Ba, zondo, ba, asko, nik uste eh, proposamena egokia dela, enfokea generiko egitea, ez izatea marka bakar bat, eta horrela ba gero, sanet, o, praktika hasirako bezala, ba ikastetxe guztientzat eta ikasleentzara interesante izan daiteke, ba bueno, modu generiko batean egitea eta gero ja ba bakoitzakik dakan ikastetxean askan ibilgailuaki, ba beste praktika. Baina bueno, hasteko eh lotuta dagoenez, ba modu hau ga iniziotoki ba segurua da eta gainera, ba bueno, bultatzen aiga, eh eta ja lanean saioetan komentatu dugun bezala ikastetxe gehienetan, ba horrelako jaduarrak e, e, dut, virtualeko ekipamentua dituz e, ekipatzen ari zarete, eta, bueno, gero eta, gero eta, garapen gehiago daude, ba, bai, gu e, proiektuetan garatzen ari garenak, baina baita ere gero, besta atletik ane, garapenak daude komertzialak, ba, liburuak dauden bezala, digitalak, e, liburu fizikoak, eta gero eta garapen gehiago izango ditugu, ba, mota ontako edukiak, enpresak ere, garatzen ari, ari dira horrelako gauza komertzialak, ez? E, eta horrekoan esaten zigute, bueno, eta erakutsiko gala batean, e, aztertzen ari gara baita ere, ba ber se, se eduki egon daitezkeen interesanteak e, ba, informazioa zabaltzeko zueri eta e, e gauza komertzialak ere daudenak ere ba erabili ahal izateko, eh? Plataformas e, daudenak, ba komentatzen da, net, Netflix dagoen bezala pelikulak konsumerako, baina plataforma daude horrelako eduki edukatiboekin eh, espezialiareka, familia profesionaleka, eta, bueno, ba, interesgarria dela, ikaste txietan, ja, beska, ba, bueno, elburu hori, ba, gela batzuk egokitzen joatea, horrelako, horrelako praktikak egin alizateko. Mm -hmm. vale. ba, oso ondo, eh, oh. e, ez da egitzen horrega jo, honekin komentatzeko proietunean inguruan? Eh, eh, ba, bueno, eh, yeah. Piskazi hori, eza, komentatu dut, eta mendio e, jarri dutena, lehen komentatu da et, ba hori. gure egin biharra, bai neria Mikelena eta Iñakina izan da, piskat enpresa bideratzia, eta, ba, bueno, simplifikatu dugu piskat guk egokien ikusi dugun bezala praktika hauek egiteko, ba, metodo bat, e, metodo bi, eta, bueno, gure lana da bideratzia, eta, ba hori, ba, gure lana proiektu honetan ba, itzaldi honekin ja bukatzutate ematen dugu jardunaldia, bueno, orrute eta ere ondo, ondo bilia, bi minutuko atzerapena. E, orduan, bueno, batez ere, e, hau zailo informatibo bat izan da, E, nik uste komeni dala jendeak jakitea, ego ikastetxetan jakitea zertan, zertan ari eta bueno ba, egin egin dugun saio honen grabaketa zabalduko du partekatuko dut parte dute, ikastetxe minte buru guztiekin eta ah, bueno eta egon saretenok ba partekatu aldi berean mesedes e, zuen zuen lankidekin bale azkenean eh, bueno ba, egon ha gaite zen ba, bueno, zertan da eta eta interesatuan jendeak ere ba Ba, horrela izan desan, ba, bueno, kontaktuan undauden, zein zertan ari den, eta, de, ba, egiten ari dena garrantzitsua da, gauza interesantea egiten ari gara, eta aldi berean, ba, ezin bestekoa jakinean egotea zertan ari besteok, ez? Ba, ba, bai, e, aportatzeko edo guk aldi berean bera hieri, ba, zabaltzeko informazioa. Bueno, ba, besterik gabe, ez dakite, bueno, e, bukatu zate eman dezakegu zaioa, bukatu baino lehen norbaitek igual galdera dema baduka lusatu orain, Ah, bueno, ba, gitsua, denon, nun gauden, eta, eta jarri harremanetan e, gurekin. Hemen gauden e, izlarien artean, konekta, e, nire bitartez, ba, kontaktua e, pasa aldi zuireta. Erarki, esker, mi esker guzti hori, eta kontaktua jarraitzen dugu. Hale, venga, esker eta baizte arte.